Gua sortu zen oindala bi urte, eta sortu zen Urola garaiko estrategia, o garapenerako estrategia barruan, soziosanitario sektorean, tan identifikatu zen aukera batzuk, eta hori aukeran artean gogoa esoskeletoak egiteko agertu zen. Prezizioa, elektronika, software, eta behar duzun homologazioak, eta hori dena oso zaila izan da bai. Eta mekanizatuak, plastikoak, elektronikak, behar dugun dena hemen bailaran lortzeko saiatu gara. Gero ezin da, ze badaukagu komponente batzuk kritikoak topatu behar guz beste leku batean, Japonean, Suizan, eta sektore hau oso desberdina da. Da, enpresak ez da bila oituta honen prezizioarekin gauzak eitzeko, eta horretarako behar zu produktu espezialak, eta baina oin badaukagu hornitzaile batzuk oso onak, Medmeka adibidez, edo Plasnor, edo Estek, eta bueno, pozik gaude. Herri bakoitzak deko bere arauak. Eta estatu batuetan adibidez nahi bazu saldu, FDA behar zu, da hori da, oso zaila, paper asko, komplikatua da, behar zu, diru pila bat antzartzeko zure produktuak. Joten bazara Alemaniara, da berdin, Txinara berdin, Japoniara berdin. Da hori prozesua oso luzea da behar zu azkenean diru asko merkatu honetan sartzeko. Ez da bakarrik teknologia da produktu ona eukitzea, da bebai osasun sektorea limitazioak edo limiteak jartzen duena hornitzaile berriak sartzeko.